kaixo Ikerne eta Eider, berriro mengia. Atzo, hiru eguneko inkomunikazioen ondoren, Iñaki eta Txintxo epailuen aurretik pasa zituzten. Eta nola, zuek, momentu bat, bentsat, segundu batzuk, ez dakiz zenbat demora, haiekin egoteko tarti okitzen duten, da zenbuz, topatu dituzue? Urduri, nekatuta, kezkatuta ere bai, etzekitelako Txintxo galdetu zian, ea pixua presentatu zuten, ea kotxea presentatu zuten, hori aurrak zenbu zeuden. Kezka hemengoagatik, haik. Bai, eta, gero komentatu zian nola inhalazioa zerbait arnastea edo behartu zioten, eta gero nola denuntzia sartu zion Guardia Zibilari ere bai, drogaekin edo zerbait sartu ziotelako, eta gero ikusi nun zentratuta, eta nik ere animo pila bat eman nion, esan nion herria mobilizazio pila bat intziala, jende pila bat mobilizatu zela, jendea kaletik kanjun eta jendea inguratzen zitzaidala, bereietaz interesatzen, gurutaz, laguntza behar baldin bagenuen eskatzeko lasai, hande hortatik babestua sentitu gehala, ez? Eta entre comillas, ondo edo. Eta Iñaki? Nik Iñaki animoki oso gaizki lur jota ikusi. Ikusi zianean lokutorioan ikusteakoan intzun gestuan gatikan zan, azkenean ikusten nahuela eta ikusten nahuela ondo nagoela. Ze emategunez tortura psikologiko handik izan ditu eta ez ere familiakin asko matxakatu dut. Izan zen impresio hori ikusteakoan, esatean, jazta, eta lertu zan, eharrezasi zan, eta ezin izan zian ez zerresan. Animoak zazkan, pilpilean, eta esan zian gauza bakarra zan, zerrailak aldatzeko. Zerrailak aldatzeko. Aldatu daudela, lasai egoteko, eta orduan 5 minutu horietan bakarrikan nik hitz egin nuen, animoak eman izkion, denak ondo daudela, umea, gurasoak, nik kalean jende pila bat zegoela, lankide pila bat, eta animoak ematen, bakarrik ez dagoela, eta aurrera berdeula, eta atako gala. Pasatako 3 egunei buruzko deskribapen bat edo komentarin bat edo? Nei komentarioeko ezintzu ditzei, ni galdetzen nion zer moduz gaizki pasa dezu eta buruarekin egiten zian baina esan ez ez jazta, eta pasada, komunikazio altxa dizue, eta hemendikan aurrea deskansatu eta lekuan jarri. Oantxe, egin berri da, bilkura, zuen aurren ikastetxeko gurasoek antolatuta, ez dakit? Jasotzen izaten elkartasuna, eta ez dakit, zezan dezaketzuen? Esan eskertzekoa da, azkenean ezagutzen duzu jende bat herrian, baina beste jende asko ezagutzen eta eskertzekoa da elkartasun hori kadenak esku bat botatzeko prest daudela ikustea. Beharren arabera, eskatuko dugu laguntza, eta horako Olako egoeretan, olako mobilizazioak eta egitea eta jendea kalera ateratzea eta benetan eskertzen den gauzetan. Zaudela bakarrik. Animo eta segi horrek. Eskerrik asko.